AHT gelditu elkarlanak badara maia 21 urte lanian, eta ikusten dugu momentu oso grabean gaudela. Sozialki hainbat eskaera, hainbat bete behar ikusten ditugu bertan behera geratzen ari direla, eta aldi berean honelako infrastruktura inutileak gero hau eta diru gehiago eta bultzada handiagoa emoteko nahia. Jente guztia arduratuta dagoela, baina dano gaude pizkat hor egonian, eta pentsatu genduen honelako dinamika bat jendia, implikatzia eramango da dena, balioko zigula, danok elkartu, azkenean mugimendu ezberdinetan lanian ari garen jendea elkartu, eta txirrinka ekimena martxan ipintzea. Izango da, zutabeak, irtengo dutenak Bizkaitik, Arabatik, iparralden hasiko dira Hendaian, eta danak Y-koan muin hori esaten dena HT-ko obretako Y-ko muin hori hor amaitzuko da. Bakoitza independentiki antolatuta izango da, orduan bakoitzak bere zonaldean hasiko dira bilerak egiten eta talde diferentei eta dei egiten kilometroak, asmoa da tipo korrika kilometroen banaketa berdin gehitzea. Kilometroa banatu talde eta kolektiboen artean edo norbanakoen artean. Eta bizikleta ikusten dabenak oztopo ez dalako bizikletan ibiltzen edo, gerturatu deia Bergara eta gero Bergaratik handio sarrera hor 5 kilometroko tartia antolauku oinez, azalpenak emonaz, apur bat entretenidua izen den bai, oinez oia zen dako ibilaldi hori, eta aukera ez daukanak oinez etortzeko be, lasai egoteko agertzeko eta furgonetak eta edukiko ditugula, jentea gorutzera eman eta festan parte hartu dezan eta bertati bertara ezagutu dezan zonaldea. Salatuko dugu zertan ari diren, zeintzu diren euren asmoak, eta festa giroan amaiera emon eta bakoitza bere herrietara eraman dezala borrokan jarraitzeko gogoa eta nahia. Benetan ezer ez dagoelako amaituta eta orain dalako gunea mobilizatzeko eta kalera irtetzeko. Nola suntxitu, misen lehiake